Kaixo. Tero aspalditik kanpentsa eta komentario batek puro ekarri du. Bueno, bada ere, igual, ez dakit ni umeta euskera bakarrik nekin. 8 urte arte ez nuen gaztela ikasten hasi, eta bosgarren maila arte ez nuen ulertzen. Seigarren maila behintzat ni ama ez da larritu zen, asko ez hitzaidalako ikusten, bueno, asko ez niri bosta jola zitzaidan. Beraz, bueno, hori 10 urte arte gutxi gora bera, uste nun. ETV3 eta atzutan ETV bat. Bueno, noski une baten ja ikusten nun Disney, Clan eta bon. Ez badakizu TC artean igual ja hemendikan posut eta inork ez du telebista ikusten, baina bueno. Hori zen telebistako kanal batzuk programazio batekin eta ikusten dago nola hau esplikazio benetan eman beharko dute hemendikan urte batzuta. Koño, Eta 8 urte ez ditut. Beldurra dakat. Benetan, beldur asko dakat. Eta galtu dut. Zertzekan berezia horrek, eta irutetik ziren nik ezagutzen dituan abintzat kanal bakarrak euskaraz hitz egiten zutena. Beste guztiak ziren gazteleraz, behintzat hemen, inglese, frantzez, du beste dena hizkuntza tamaino, hori euskara bakarrik eta dituta eta bazoren. Errepikatzen dut, nik ezagututa eta zirenak telebistan. Irratian zeuden gaztea bintza badaki uste beste bate behi bat baina bueno, ez gara gehiago urrunduko, bale. Eta beste karakteristika badakate. Eta dela kabroi batzuk dire, zergatik, bueno, pues ni metan pues hor pare bat gauza ikusi nituen, bai. Baina batez ere pare bat gauza, bi bat goan ditut ongi. Doraemon eta irutxuro, bale. Eta zuk bueno ba, mentzako ziren eta bale. Zuk ikustezu, ETV batek itzuli ditun gauzak eta dago Terminator. Terminator. Hoi bola. Baita bat pelikula asko gustatzen zaizkizunak. Eta horiek, ez ditu bota. Eta nik ikusi dit, eta bueno, eta eraten bidea ikusten, porque eta ni ez zuten botako terminatu bestela, uma eskolan galitu gozien. Uste gogorena zela Dragoi Bola edo Martin Mystery. Boda zituztenak ETV3. Dragoi Bola 12 urtetik horrelakoa da, pentsat ETV3 jartzen zuen hori. Martin Mystery gertu hongo zeuren ere, igual pizka bat gaztea. Zer baina, bueno. Ziren bi hor gehienak. Terminator, pues, ez dakit, 4 urtetik kanpera ez dut uste inor jarriko duenik. Ja, bueno, interok ikusi dago 4 urte, baino gutxok, eta bueno. Eta, benetan, zu, eta ni behin nengoela hor rumetan, guztien galetu nuen. Aita. Pero para beste situazio bat kontu behar. Eta hiru, pues, hor egunero bota dituzten kostu batean, Dragoi Bola justu adibidez izan zela, gehien jo dituzi danan eri. Bale, ba? Eta kapitulo batera arte, ez zuten urrengo kapitula gertatuko zen, eta urrengo egunen, itzultzen ziren berriro lehenengo kapitula. Eta egun bat izan, aita! Zukite Dragoi Bola eta birunik, zuk euskaz ikusten behar ez zen, nik euskaz ikusten, zenbat urtekin, zuz adinekin, nahi bidiratzen eta dakate Dragoi Bola zeta eta GT itzulita. Baina niri bakar jartzen jaten. Baiatu mozera. Kapitulo bat arte. Zergatik? Joditzeko. Zer ETV3 daka asko. Baina gordetaka seguren izango da lizentzien arazo batengatik. Zeratik Terminator lizentzia itzultzeko lortze kriston pixe balioko zuen. Eta pues itzultzeko ez duen beste pena merezi. Eta Doraemon pues igual lizentzia errazago izango da seguren adibidez. Eta behar jartzen dute asko.
Eta txorrada bat izan da eskenetan. Urrengo kapituloan, eta lehenengo ni hor emozionatu zen, venga gaur bai, berrez lehenengora. Eta begiratu zazue, zuek jaioa zarete, begiratu ezazue, interneten zenbat segitu dituzten, eta gero, horietako zenbat gogoan duzuen ikusi zen euskera. Ikusiko zuten nola kriston aldea dagoen, eta logikoa gaztelera itzuliko zuen, kanal guztietan, eta mila serie, eta gehiago ikusiko genitun, imaginago esaten itzuli izanak, gauza jende gustu zaiena. Baina, bueno, ez dakat ez gehiago esateko, baina gozatzen zen eta ez da nire gurasoen bat etorriko zarata egite, eta kaixo jorit! Baina, bueno, esan dut eta gertatu baino geno. Nazkeron finen nori, begiratu zazue, bueno, gero interneten eko horrezala lortzeko nitragoi bola literakikaz, ikusten hau euskera ikusi mundu gutxi, toki batean me ikustu ditzen zela ostakillan, jarratzen zu dago bola euskeraz eta gertuko zaizu. Pentsatzen nun, baldin bezute zerbait seriaren baten inguruen edo itxeita zer. Jatun zen behin egiten laburpen bat, gutxura lagurtu bateko heltzen zen serie baten nire laburpen bat. Hori nengola nire etxako gauza asko saltatzen duen. Igual asko nago saltatze. Oso bateko bideoetan bukatu seria. Zanun, ez ni horra nire nahi zailduko. Nahi tere nire bizitza eta ez dure ordu bete jartzen irudiak. Niri editatzen dira, pues, gauzaren bagaitu horrela, bueno, onki. Onga esaten irudio zuzen aurkitxe, ez, baina, bueno. Baina, bueno, baldin bezut hor zerbaitetaz hitz egitea, pilatzen, ez du gauza asko tozko eta ez du nahi troia, bale, guri zaldiak ez eski gustatzen, beraz, ez eskatu horan, ez. Beraz, bueno, igual entzute zute hori bai, ez meitzeko ja, jo nik uste mazazau mila esker, zure komentarioak eman zidea honetaz hitz egiteko, eta errepiatzen dut, edo zer komentarioak asko laguntzen di, batez ere euskerako bideo baitan, zati. Benetan, inork ez ditu oso jende gutxik igotzen du bideoak euskera zer dena. Nozen hori nerk, garabatu eta bestolako gauzak. Eta nire ustez hauek asko ere hobeak dira euskera ikasi nahi baldin baizu. Entzuta ez den horbait hitz egiten ikurrera ikasi dut, eta zu zeuren ere bai. Bueno, zer esan gabe hori, komentatu zazuek, eta bideo hauei jende gutxok ikusiko du normalen moduan, eta urrengora arte. Jarrik asko hemen egoteagatik, eta jarrain dezagun. Ez da ongi aterako, ez da? Ez ongi atera.